Zuriaren zuriz, onriskatu elurretan. Zurimin horretan, dena idatzia dago. Eta idazten nari? Aspaldidanik munduak mundu, eta mendeak mende direnetik. Bai, idatzirik, ez ordea aditzera emanik. Kolore oro hor zuripean. Itz guztiak hor isilean. Entzutear? Baina entzuteke. Agertzear? Baina agertzeke. Zain, zeini agertu. Zeinek agerraraziko. Zeinek entzun. Eta entzuneraziko. Kolore guztiak hor zurian kirika. Itz oro hor isilean bor-bor. Isiltasun xurian. Xuritasun isilean. Espaldidanik, mundu